Gerta daiteke edozein azterketaren edozein momentuetan blokeatzea. Nik horretarako gomendatzen dut, konfidantza eukitzea tribunalean. Hain zuzen ere, guk aztertzaileok, ulertzen dugu, azterketa egiten duena urduri egotea, ezta? Eta horretako laguntza bideratzen dugu, hainbat galderen bitartez, bai? Orduan, hori izan hortzateke, nire gomendioa. Konfidantza edukitzea, nork bere buruarengan, baina tribunalean ere bai. Eta bikotekidearengan ere bai, hori oso importantea da. Pertsonen arteko, komunikazioa baita azken batean azterketa. Eta, nik uste dut, konfidantza giro hori ere tribunalak ere jartzen du bere partea, hortan. Orduan, lasaitasuna, eta konfidantza giroa, hori izango litzateke funtsezkoa.